Kaixo, bideo honetan azalduko dugu nola sortu ebaluaziorako tresna bat. Eta horretarako adimen artifizialeko berariazko tresna da aplikazio bat erabiliko dugu. Gure gelan ikasleekin ikaskuntza gaingaberatu gabea landu dugu. Horretarako hasi gara kontzeptu teorikoekin eta PowerPoint bat erabili dugu. Ikaslei azaltzeko kontzeptu teoriko horiek. PowerPoint hori PDF bilakatu dugu eta adimen artifizialeko berariazko tresna baten bitartez, ChatGPT bitartez, hain zuzen, gure helburua da eduki bat sortzea gure ikasleen ezagutzak, bereganatu dituzten ezagutzak gai honi buruz ebaluatzeko. Horretarako pentsatu dugu aukera oso egokia izango dela model barruan galdetegi bat sortzea. Gure galdetegia 10-15 galdera itxiak izango ditu. Eta dena guztia egingo dugu ChatGPT bitartez. Goazen nola egiten den azaltzera. Lehenik eta behin abiatzen gara ChatGPT webgunera. Eta hemen bi erara lan egin dezakegu. Bai gure erabiltzailea erabiliz, login egin bitartez, edo erabiltzailerik gabe. Eta hemen barruan ChatGPT galdetegi hori sortzeko prompt bat bidali behar diogu, non azaltzen diogun zer eskatu nahi diogun. Horretarako testu inguru bat emango diogu ChatGPT-ri. Kasu honetan, nik azalduko diot. Lanbide Heziketako irakasle bat naizela, hain zuzen ere adimen artifiziala eta big datako espezializazioan, eta nire ikasleekin ikaskuntza automatikoko ikaskuntza gainbegiratu gabea landu dudala klasean. Eta nahi dudala nire ikasleei ebaluazio galdetegi bat sortzea. Horretarako esaten diot, erantzitako dokumentuan aurkitu ditzakezu landutako atalak. Dokumentu hau da gure PowerPointa. Hemen aurkitu dezakegu klasean landu ditugun kontzeptu guzti horiek. Orduan, erantziko diot dokumentua. Eta esango diot zer nahi dudan emaitza. Nire ikasleek gai honi buruz bereganatu dituzten ezagutzak neurtzeko zer nahi dut. Galdera sorta bat nahi dut. Galdera horiek denak itxiak izan behar dira. Galdera bakoitzak 4 aukera izan behar ditu. Eta bakarra zuzena izango da. Emaidazu 10-15 galdera. Eta kargatuko diot hemen PowerPoint hori. Behin PowerPointa kargatuta bidaliko dut prompt hori. Eta ChatGPT erantzuten dit. Eta orain zer egin behar dugu irakasle bezala. Aztertu behar ditugu galdera guztiak ea ondo dauden. Eta zerbait aldatu behar den ala ez. Ezin dugu utzi adimen artifizialeko erreminta batetan, ChatGPT bezala, lan guztia. Lana gure esku egon behar da ikustea ea fidagarria. ChatGPT batzutan ez da fidagarria eta batzutan gauzak ez daude zuzen. Orduan gu zuzendu behar ditugu eta berrikusi dena ondo egoteko. Adibidez, hemen kasu honetan 13. galderan ikusten dugu ez duela ondo euskaraz ipini, kompletituz esaten dugu. Orduan, orainik zuzendu behar ditut sortutako arazoak. Esango diot.
Galdera sorta nahiko ondo dago, bale? Baina hainbat hitz gaztelaniaz idatzi dituzu, homogeneidad, completitud, centroides, itzuli euskarara, mesedez, eta bidaltzen diogu. ChatGPT erantzuten dit, primeran, galdera berridatziak eta terminologia guztia euskaratuta, edukia zainduz eta jatorrizko zentzua galdu gabe. Orduan, arazo horiek konpondu ditu eta bueltatzen dizkigu 15 galdera horiek. Baina nik irakasle bezala ikusi dut galdetegi honetan hainbat kontzeptu ez daudela landutak. Orduan, esango diot, bale? Galdetegi honetan faltan botatzen ditut gai honen inguruan garrantzitsuak diren hainbat kontzeptu. Eta esaten dizkiot zeintzuk diren kontzeptu horiek, bale? Sortu kontzeptu hauek lantzen dituzten beste 5 galdera. Bidaltzen diot. Eta erantzuten dit ChatGPT oso ondo eta bueltatzen dizkit beste 5 galdera horiek. Orain zer egin behar dut, berriro 5 galdera hauek ondo daudela berrikusi, bale? Ziurtatu, eta berak ikusten proposatzen dit GIF formatura bihurtu ditzaket Moodlera inportatzeko eta Orduan, orain nik eskatuko diot Moodle formatua, baina nik nahi dudan formatuan, bale? Eta esaten dio, 20 galderak ez hartzeko bakarrik 5 azkenak, bale, 20 galderak Moodle galdera bankuan inportatu behar ditut, erantzun egokia zein den, ere kontuan hartuz, eta horretarako, ze formato eta nahi dut, XML formatoan eman behar dizkidazu. Kontutan euki, galdera bakoitzaren pisua, bale, ze batzutan, inportatzerakoan, ez digu kontutan eukitzen, portzentaiak ez badaudela ondo, Moodle barruan errorea emango dit. Orduan, aipatzen diot. Ipini XML-a deskargatzeko, eta adierazten diot gero linka emoteko. ChatGPT erantzuten digu eta sortzen digu deskargatzeko link bat XML-arekin. Deskargatzen dugu, bale? Eta hemen zabaltzen badugu ikusten dugu sortu diguna, bale? Informazio guztia ikusten dugu euskaraz dagoela eta badirudi dena ondo dagoela, bale? Orduan, behin deskargatuta, igoko dugu gure Moodlera galderen bankura, bale? Orduan, zabaltzen dut eta joango naiz hemen hartuko dut fitxategia eta inportatuko dut, bale? Moodlen XML formatuan eta inportatzen dut. Eta esaten dit 20 galdera ditu dela eta jarraitu. Bale, bankuan behin kargatu ditu dela, alditut editatu galderak eta erantzunak. Bale, orduan, hemen zerbait aldatu nahi badut edo kalifikazioa edo ikusten badut erantzun edo galderaren testua ez badagoela ondo, aldatu dezaket hemen barruan ere. Eta galdetegi bat sortu dugu, bale? Eta zurgatuko ditu bankutik galdera horiek. Orduan, hemen aukeratuko ditut sortutakoak, bale? Eta denak eta gehituko ditut. Hemen galderak gehituta, aurrikusi ditzakegu gure 20 galderak eta konfiguratu dugu horri bakoitzean 5 agertzeko. Eta ikusten dugu nola sortu dituen galdera guztiak eta dirudi dena egokia dela. Eta horrela lortu dugu eduki bat sortzea Moodle barruan eta adimen artifizial aplikazio baten bitartez
gure ikasleak ebaluatzeko. Hori izan da guztia, espero dut zuen gustokoa izatea, eskerrik asko eta hurrengora arte.